Euskal Herri osoko erakundeek eta euskalgintzako eragileek elkarrekin aurkeztu dute hiztunen ohiturak astintzeko Euskaraldia proiektua eta ildo hori sakontzeko asmoa agertu dute Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erakundeek euskararen egunerako adierazpen bateratuaren bitartez. Unea proposa iruditzen baitzaie administrazioek eta herri eragileek auzolanean bide berriak urratzeko. Euskara urtean egun batez dugu ospakizunerako gai. Eta 365 egunez langai. Elkarlanerako gai, adostasunerako gai. Eta ospakizun eguna baliatu nahi dugu, hain zuzen, ilusioaren auspoa haize berriz betetzeko. Akoba batzordean ondu dute adierazpen hori eta honako erakunde hauek daude batzorde horretan. Eusko Jaurlaritza, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundiak, Gasteizko, Bilboko eta Donostiako udalak, Eudel udal elkartea eta UEMA udalerri euskaldunen mankomunitatea. Bi kontzeptu nabarmendu dituzte agirian, lankidetza eta ilusioa. Ilusioa eta elkarlana. Inork, garai likidotzat definitu dituen gure gaurko hauek, euskal zaletasunez borborka jartzeko. Ilusioa eta elkarlana. Euskararen lurralde eta esparru juridiko guztietan ahalik eta erarik bateratuenean gure hizkuntzaren etorkizun bizia irabazteko. Elkarrenganako adeitasunez. Elkartasunez. Azken hamarkada hauetan euskararen sustapena egiteko 11 ekintza eta kanpaina bultzatu direla ekarri dute gogora eta orain erabileran jarri nahi dute arreta. Zenbat alako azken hamarkadotan, zenbat alegin pertsonal zen kolektibo, publiko zein herri ekimenekoak. Hoiei guztiei zor diegu euskarak bizi duen errealitatea. Orain, eta hemendik aurrerako urteetan, euskararen erabilera etengabe eta bizi areagotzea dugu langintza nagusi. Ezagutzaren handitzarekin batera, euskararen aldeko hizkuntza ohituren aldaketa sakona gauzatu dadin. Mingainak dantzan jartzeko premia dugu. Eta bistan denez, mundu aldakor honetan, kantu eta kontu berriak behar ditugu horretan. Gasteizen egingo dute Euskararen nazioarteko eguneko ekitaldi nagusia, Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeek igande honetan eguerdi partean. Nafarroako gobernuak hainbat kultur emanaldi antolatu ditu egunotarako eta hainbat herritan ere antolatuak daude ekintzak aktibazioari buruzkoak hoietako asko. Edonola ere, egun bateko ospakizunetik urte osoko auzolanerako bidea egitea nahi dute. Euskaltzaletasunaren sua indartu, hala angelun nola andoainen. Barkosen zein Barakaldon, Eltziegon eta Erronkari. Auzolana da bide bakarra. Hizkuntza ohituren aldaketa kolektiboa izanen da ala ez da izan. Euskararen eguneko gure konpromisoa datozen 375 egunotan izan dadin lan egitea. Auzolanean lankide zintzo. Euskara auzolana da.